aurkitzen inon, pare bat prototipo. Produktu fresko, diskurtso asko, guztiak azaleko, estresatu argazkiak igo, saretan tiro, lagun edo etxai berdin dio. Futbol jokalari, youtuber zein DJak, nire idolo galdu naiz. Hanbeste informazio artean, izara berri bat bilatzeko Zelanda berrira bidaia bat egin dut. Munduko txoko txikitanenetatik tokiko kultura ezagutu. Pertsona herri bat naiz ala ere, ez naiz zoriontsu. Zinezko tasun gailua, egi berri baten izan gabeko horri bat sortua. Egi berri baten izara gabeko horri bat sortua. Errealitate antua, kamaleoi alez, egoraren arabera aldatua.